A ver, epa, ondo ez daude. Zure aurrezkietatik ze portzentaje bideratuko zenuke zure ikerketa proiektura? Bueno, saiatzen gara azkenean diru hori laneko dirutik lortzen, ez? Baina, bueno, beharko balitz, ez dakiz ze portzentaje egia esan, ez? Espero dut beharrez izatea egia esan, baina, bueno, momentuz ondo goaz eta lortzen ditugu proiektuak lan egin ahal izateko. A ber, bigarrena, ikerlariak beti finantzak eta bila aritzen zarete. Eskale sentsazio horik izaten duzu? Jo, egia esan batzutan bai izaten dugula. Ze beti gabiltza proiektuak idazten, diru pixka lortzeko proiektu batzuk handiagoa dira, baina beste batzuk txikiak, eta azkenean badaukagu hori pixka bat sentsazio hori, ez? Egun osoa eskatzen ibili beharra izatea. Bai. Zure semeak ala laborategiko zelulek ematen dizute lan handiago. Semeak. Argi dago semeak lan handiago ematen duela, bai. Laborategiko zelulak oso ondo portatzen dira normalen. Gai izango zinateke 5 emakume ikerlariren izenak esateko? 5. A ber, ez dakit 5 ere itxiko nahi zen. Aipatu dugu leheno Marie Curie, Rosalind Franklin, Heidi Lamar ere ikerlea edo, bueno, esaten da, asmatu zuen radiofrekuentzia sistema edo, Margarita Salas, gaur egungo asko esan ditzake, baina igual ez dira infamatuak, ez dakit Sara Maria Fent, asko daude, Catherine Wellen, gaur egun jarraitzen ditudan asko, de hecho, baina, bueno, bai. Eta azkena, Einstein emakumea izan balitz, hainbesteko ospea izango zukeen? Jo, segurazki ez, leheno aipatu dugu bere emakumeak ere igual teoria horretan erlatibotasunaren teorian parte hartu ote zuen edo ez, eta esen ezagutzen ez, beraz, segurazki dituen hainbesteko fama izango. Baina, bueno, gaur egun espero dugu hori gehiago ez gertatzea.